Astoa eta lehoia. Asto batek basoan zebilela topatu zuen lehoia eta diotsa honi. Igo behar dugu mendi gainera eta erakutsiko dizut nola asko eta asko nire beldur diren. Goazen bada esaten dio lehoiak barreginda. Igo zutenean hasi zen astoa arrantza sendoak egiten. Soinu hau entzun zutenen baso hartan zeuden erbi eta kuiak irten zuten zazipetatik eta hartu zuten iesa. Diotsa orduan astoak lehoiari. Ez dakuzu nola nire beldurrak atera dituen ies egiteko? Erantzun zion lehoiak. Asto jauna, erbi eta kuiari iesa hartu erazteko asko eta gehiegi da txakurtxo baten zaunka. Ez zaitez bada, horren besteraino arrotu. Egingo banu nik hemen orroa bat, ikusiko zenuke nola ikararen ikarazi ez egingo luketen zezenek, basurdeek, otxoek, hartzek, katamotzek, mandoek, eta nork ez? Zein gutxi beldurtu nauzun ni? Zera bada astoburu handiko eta bedar luzedun bat baino gehiago? Ipuin honek esan nahi du barregarria dela askoren arrotasuna, ezer egin ezin eta gauza askotarako beren burua saldu nahi dutela. Bada, izan gabe buru handiristea da asto arrantzari izatia.